Bueno, ikusiko dezu liburuan, behar dena sortuzun, Euskal Irratia, Euskal Abes Batzak, danak nera aitonak. Orduan, bai, beha da nola euskal pizkundea ditzen dana, gerra zibila baino lehen, garai hortakoa. Eta hor oso aktiboa izan omen za. Oso politika zalea zen. Orduan idazten zuen. Tamonak esaten zuen. Zer non idazten zuen? El Dia egunkarian. Baina El Dia egunkarian batzukan zutabe bat egunero. Bai, horri batzun egunkarian. Bai. De niño de la guerra. Bai, a ber, ze gertatu zen. Gerra hasi zanean... Donostin zeuden? Donostin zeuden. Bai. Bera lanian zeon, aitona lanian zeon kutxan. Caja de Ahorros municipalen. Baina alde egin behar izan zuen. Bueno, alistatu zen ejertzitoan, eta orduan, bueno, lan hartzi zuen, eta ejertzitoan hasi zen, gudari bezala. Egon zan bataioi, zein zan bataia? Itxarkundia. Komandante bezala. Eta ama geletuko zen seme-alabekin. Amona seme-alabekin. Bai. Gertatu zana zen gaixotu intzala. Aitona. Aitona, ja han? Bai, gerran, ja gaixotu zen. Gerra garaian, beha burrukan edo zeudela, oso gaztea zen, beha gaixotu zen tuberkulosisekin. Eta eraman zuten Gernikara. Bai. Gernikara sanatorio batea. Eta bombardaketa egunean antzeon Gernikan. Eta hor... Hor ez, goian zan, ustez, behak ikusitzun, 10 urte gehienez, publikatu dutela liburu hori. Bai. Osake hori dokumentazioa badezu hori dana, bertso minez, eta kontatzen du dana nola ikusitzun, nola kea ikusten zuen. Hortikan, rekuperatu zen? Gertatu zana, karo, hemen amona, oza, beha gaixo horikan, amona hemen, eta orduan erbesteratu egin ziren. Bueno, lehenengo Bilbora juntzean. Badakizu Bilbo geroago. Erorizala edo, ez? Eta orduan Bilbora juntzean. Denak? Seme bat eta izeba gelditu zean hemen, izeba soltera. Gelditu zean hemen. Eta amona juntzan nire aitakin, bere aitakin, oza, aitonakin, eta txikillakin, txikilla oso txikilla zan, urte bete edo kantitia emate zion. Eta orduan, aizpak bidali duain, liburuan jartzen dula nola aitonak, Eusko Jaurlaritzako hegazkin baten nola eraman zuten kanbora Gernikatik. Zuzenean. Zuzenean. Eta amona itxasuntzi batean. Bilbotik ez. Bilbotik. Amona, bere aita, eta seme txikiena. Eta noa juntzan, kanbora ez. Kanbora? Bueno, ez, kanbo ez dauka zea... Ez da kosta. Nik uste lagunduko zirela Eusko Jaurlaritzak. Gogoratzen ziren orduan alemanak zeudela, Frantzian. Soldado alemanak zirela, eta... Ez behin aleman bat sartu zuten etxea. Bai. Nola behartuta? Bai, behartuta. Alemanak inbaditu zuten eta sartzen ziren bizitzea, etxetara. Bai, eta bildurra zitela, baina umeekin... Bai, simpatikoa zian, eta umeekin, eta baina zieten usten umei gerturatzen, debekatuta guztiz. Eta ardun txokolatea, eta txokolatina zituzen alemanak, eta ardun umeak erakartzeko, teatzen zituzten, eta baina debekatuta zuten. Noiz bultatu ziren? Aitona hil zanean. Bueno, orduan aitona hil zan, antzeudela. Eta geratu ziren... 39 urtekin hil zan. Bai, eta 39 urtean, 39. urtean. Hori da. Gerra bukatu baino hilabete batzuk lehenago hil zen. Eta orduan, beha konturatu zen, hil zena izala, eta esan zion amonari, hau oso importantea da, zula Donostira bueltatzean, juntzaitez, X, esango dugu, X gizonaren gana. Orduan... Hori bai dela, nire aita juntzan kanpora Belgikara. Bale. Arna harrapatu zula, ez, importanteena hola zuentzako. Iritsi ziren toki batera monjena. Ta monjak ez ziren ume hoien alde republikanoa zirelako. Orduan ez ziren nolabait erreligioso mundukoak, teorian beraientzat. Republikarrak eta rojos. Eta ez zian konturatzen hemengoak, euskaldunak ez ziala beraiek uste zuten bezala. Ez zituztela tratatzen hola kariño askokin. Ez gaizki? Bai, hotzago.
Pero sarna pasazun, berak? Berak non zegoen, famili batean edo eskolaren batean? Sarna eta hospital baten. Bai. Eta gero, nik uste azkenetakoa gelditu zala familiari gabe, eta apaiz batek hartu zuen. Eta apaiz horren etxera, eta apaiza hil arte, ez dakizu ze harremana izan zuten. Beti. Eta gertatu zen momentu bat, apaizak adoptatu nahi zula. Eta orduan amona, esan zuen zer, honea. Gainea aitona oso gaizki dago, hiltzear dago, eta orduan ekarri zuten. Baina, kanpoan Belgikan... 3 urte. Lau ez, gutxigo, 3 gehienez. Baina, alde batetik hori, apaizak adoptatu nahi zuen, egin zuen proposamena. Proposamena, pentsatzen zuten ze familiak izango zuten hauek hor... Babestu nahian. Nola hori babestu nahian. Apaiza portatu zen primera. Pentsatuko zuen, hobeto dago hemen. Hobeto dago hemen, baina... Baina gero aitona gaixotu zen, eta orduan amonak reklamatu zuen. Gure aita. Eta ekarri zuten. Beraiek bueltatu ziren gerra bukatzean. Bueltatu zen amona, gonezilo la tierra, ez zeukan, etona dana bueltatu zean. Eta bueltatu ziren. Eta eskerrak, aizpatzarrena, hemen gelditu zala, junzala etxera bestela badakizu, juten ziranak, gero bueltan etxerik ez, kenduta etxea. Eta ardun, graziaz, Izeba Carlota, aizpatzarrena, horrea juntzan bizitzea. Ez beste bat, beste bat, Beste bat, bozian, zarrena. Okupatu zuen nola baita etxe hori? Etxe hori eskentzeko, eta orduan sikiera bueltatzean etxe hori bazuten. Dirurik ez, ordaintzeko, baino etxea alokairuan, alokairuan bazuten. Orduan gelditu ziren, bi aizpauek, gure Amona Maria, tia Pepita, eta gero 3 ume. Eta orduan joan ziren, kutsara, gizon honen gana, Amona joan zen gure aitarekin, ya sabes lo que ha pasado, no, ¿qué tal? Que la pensión, no, pues lo sentimos, pero su marido abandonó el puesto de trabajo. Eta ditu zidan niri, aizo irakurri dut, aitonari buruz liburu bat, behar dutela, Alberdania argitaletxea. Eta orduan, badeitu ingo diegu, eta orduan deitu genien, eta orduan harremana... Eta orduan, paper horiek bapatean importantzia zuten. Eta guretzat izan zen? Katalogatu, eta da nahi zuten, eta begiratu dana. Eta omenaldea, eta orduan begota negarrez. Guai, Amona jakingo, balo. Eta orduan diputazioan daude. Esan ziguten mesedez diputazioan. Eta, pentsatu gendu hobeto daudela diputazioan, eta... Koldo Mitxelenan artxibategian, eta, Bazeon balda bat, dana paperez beteta, eta ziren los papeles de la aitona. Aitonaren paperak. Eta monak, azten zan kontatzen, eraman omen zituen, Franziskano batek eraman omen zituen belokera. Beloke golkizun paper handi bat, euskal kulturan papera. Bai, gorde zituzten han. Eta gerra eta gero, bueltatu zirenean, eta ez dakila zenbat urte pasata, etorri zan beste Franziskano bat. Timbria jo egun baten, eta Franziskano bat. Baina, hori gure aitona idazlea zen, eta, idatzi zuen, eske Amona kontatzen zuen, ez? Beti, idatzi zuen, zuk esan dezuna, ez? Baina, letra bat, Mirentxu izeneko operari jarri zion letra. Eta Franco garaian, beraiek etorri berriak edo handik urte batzutara, konturatu ziren interpretatzen zala opera hori Victoria Eugenian, eta jartzen zuen letra ez dakiz zeinena. Eta orduan Amonak esan zuen, hori gure aitona da, hori gure aitarena da, edo nire senarrarena. Eta bidali zuen gure aita 15 urtekin Victoria Eugenia esatea bere aitaren azala letra, gaizki zehola. Esan zion, zu juntzaitez eta esan hori zure aitarena dela. Eta juntzan eta hori izan zen. Eta ez zioten kasorik egin, eta ez dakitzi. Bidali zuten, una patada es poco. Fusilatuta izateko bildurra. Zuk badakizu orain ulertzen dut esaten zuen, orain ulertzen zuen. Nola bizitzien. Ze presio edo ze beldurtzak. Claro, horregatik bota, claro, eske ezin zuten esan zinen azan letra hori, porque eske ja arriskutsua zan esatea, eta aitak zaten, ulertzen dut, zergatik bidali ninduten horrela
Bai, oso garai tristeak izan zian.